Kaixo Josan, Egunon, Eugenin. zemuz, Kondo. bai, Bai. Bueno, Donostian urte askotan bizi izan nintzen. abai, Bai. Eta orduan etortzen gara. Eta bueno, beti etortzen naizen bakoitzean, gustura etortzen naiz. Orduan, oraingo honetan zu ikusteko eta zu ezagutzeko, gustura asko. nik aiztotu behar dut, zerago unkituta nago, zergatik ilusioa egiten zendan zu hemen egotea. Zondo? Komentatu duzu Donostin bizi izan zinela, Bai. Gasteizen bizizea, baina zu sortzez Eibarkoa zera. Bai. Eibarra jaio nintzen, bueno, 75 urte ditut. Kontua da, ni jaiotan dik 3 urtera, aitak lan egiten zuen fabrikak, BH, bizaketa fabrikak, Gasteiza joan ziren danak, fabrika osoa joan zen Gasteiza. Eta honi Gasteizen hazitako persona naiz, gero 18 urtekin etorren nintzen honea EUTG-ra ikastera, eta gelditu nintzen, ia 30 urtez, Donostian. Hemen ezagutu nuen Andrea, hemen jaio zen gure alaba, eta gero lako batean joan nintzen, orain dela 20 urte, bai, joan nintzen Gasteiza lanera. Eta oaintxe bizi gara. Ikasi zenun, zer ikasi zenun? EUTG-en enpresa zientzia, itxusi malapartagoa. Abai, eta zergatik erabaki zenun hori ikastea. Kontua da, ikasten dugunean, bueno, erabaki behar dugunean zer ikasi, oso gaztea garela. Erabaki hartu behar da 16 bat urtekin, edalako zerbait. Baina kasuan 17 urtekin. Orduan, gure aita enpresarioa esan, BH fabrikan lan egiten zuena, eta pentsatu genuen ez zara idea txarra egunen batean nikan lanean jarrutea. Orduan horregatik, baina 17 urtekin nik enekian zer gustatzen zitzaidan. Gero konturatu nintzean gustatzen zitzaidala hizkuntzak, gustatzen zitzaidala. Euskera bera inglesa, nik inglesez eta frantsesez badakit. Eta euskera, oain denboran atzera egitea posible balitz, nik engunuke segurazko, seguro. Filologiaren bat. Euskal filologia, hombre, italizan ezkero, filologia. Euskal filologia eta ingles filologia. Ni horretan nabil unibertsitateko sabebidea prestatzen Euskal filologia egiteko. Zenbat urte dituzu? Nik 24. Eta, gazte-gaztia. Nik 23 urteko alaba dauket. Ai, Gure alaba Londresen bizi da. Hizkuntzak gustatzen zaizkio, neuri bezalaxio. Bai, hori, uste nola bait, zaletasun hori pasadio da lanik. Zer alaba dakizki lau hizkuntza terde, alako zerbait. eta afizio edo zaletasun hortik etorriko da liburuak idaztearena ze Josean sagaztu zaba batez ere idazle bezala ezagutzen dugu ez. Habe, gure munduan noski. Baina, bira, nik argitaratu ditut 12 liburu, uste. Uste mori dela. Eta kontua da ni beti, bueno, bai, idazlea bana ez. Baina esango nuke batez ere, zinema egiten duenak historia kontatzen ditu. Idazten duenak historia kontatzen ditu, ez da, ni oso komiki zalea naiz, komikiak idazten dituenak historia kontatzen ditu. Izango nuke historia kontolari bana izela. Ne kasu honetan historia kontatzen ditut. Idazten ditut. Baina esaterako gaztetan, umetan, nik historiak asmatzen dituen eta ingurukoei kontatu. Osa, eskolakidei, nire txikitako eskolakide batzuk, oraindik ere gogatzen dira, 7 eta 8 urtekin, nik historia kontatzen dituen, asmatzen dituen historiak kontatzen dizkien. Hori nire burua daukat historio kontalari itzat edo historia asmatzailetzat. Okerez banago, mila bederatziehun eta laurogeita hiruan
sari bat irabazi zenuen. Bai, nire lehenengo liburuekin, bai. Idatzi nuen jolasean izeneko novelatxo erotiko bat. Eta irabazi nuen, orduan oso ezaguna, nahiko ezaguna zen, Kafe Iruña saria Bilbon. Orduan 200.000 peseta ziren, bazan dirua. Eta zure, azpitin bat zarroan nintzen zuen zaina baino, 25 urte euskan. Eta hori, klaro, lehenengo liburuekin sari bat irabaztiak, eta bidea asko arrastu zidan argitaratzeko eta bar. Eta kasoia ez, nik enpresa zientziak hemen ikasi nituen. Gero, karrerari bukatuta gero, ikasi nuen bertan, Donostian, magisteritza. Eta magisteritza eukin nuen irakasle Angel Ertxundi. Idaz ezaguna. Orduan Angel zen ezaguna askoz gazki. Orduan oso gizon gaztia zen. Eta gogaratzen nahi zeu, oso gogoratzen nahi zeuski. Egun baten esan zigun denoi, klaseko guztioi, ipuin bat idazteko. Eta esan zigun, bira, pentsatu horrezue gai emango dizuet. Imaginatu animaliaren bat, ez? Ez eta ni pentsatu nuen elefante bat. Eta animali horrek, abia puntua izango da, animali horrek ikusten duela beste animali bat, egiten duela berak egiterik printzipioz ez daukan zerbait, alegia, ez mendezagun elefante batek ikusten duela usu bat egan. Eta horren elefanteak egan egin du usuak bezala ez? Hori izan abia puntua. Ni, beste idea batekin, tankerako batekin, idatzi nuen ipuin bat, eta Angelia asko gustatu zitzaion. Eta deitu ziren aparte eta zentzia, hau argitatu behar dugu, azkenean argitatu gendun. Baina Angel Ertxundi izan zen, nolabait esateko, ni idazten ondo moldatzen nintzala esan zian lehenengo persona. Liburu batzuk aterata dituzu saiakerak, antzekia, novelak, baina jonga irtezen, usainduko duzuzuk eta publikoak ere usainduko du kutsitazu bila esabe. Nondik dator, hainbeste agakasta ekarri duen historia maiztagarri hori. Begira, abia puntua, kutsi dazu, lehenengoa da izugarri saldu duanaz, bigarrenak ondo funtzionatu. Pentsa, lehenengoa saldu ditu 1.000 ale baino gehiago euskaraz, gazteleraz ere, bestseller bat izateke euskaraz da galaktikoa. Kontua da, abia puntua egia da, alegia. Nik 19 urtekin, ni ibertarra naiz eta guraso euskaldunen semia. Baina gaztetan, 19 urtekin nire euskera oso pobrea zen. Bai, orduan, erabaki nuen, baserri batera joatea, hilabete pasatzera kasuntan, novelan, teorian, uda osoa pasatzen dutez, baina egia da, ni pasan duela hernialdeko baserri batean, hilabete. Hori egia da. Beraz, abia puntu hori egia da. Eta, berak, egia asko abia puntu hortatik, gero, gauza burunetu zitzizkean, ez? Zen iman, hiru imena badaukat. Eta orduan, pasan nuen hilabete baserrian, goizetan klasera joaten nintzen, Koro Garmendia zen, hori irakaslea. Alkizan. Alkizara junte zinen. Joaten nintzen mendiz, herrienletik alkizara, oso paseo polita, pero da minuto, joan eta etorria. Eta arratsaldetan jarretu lan, lanean, baserriko lanetan, eta ni oso asfaltikoa naiz, eta oso parregarri batzuk egin nire baldarkeriari esker, ez? Baina, beraz, arrakastan funtsean edo bestea bi arrazoi daude. Bat, euskeraz eta hizkuntza guztietan humorezko liburu gutxi daudela. Bai. Eta hori ez du sekulo ulertuko ze humorea ez da baloratzen. Tragedia eta drama eta, eunka euskau euskeraz ez, baina beraz humorea alde batetik eta bestalde zera horrek komentatu zer idean bezala zema jende euskera, batez ere euskera ikasi duen jendia zematean identifikatzen diren protagonistaren arazo linguistikoekin, ez da. Beraz humorea eta nolabaiteko identifikazio hori hortik etorriko da etortzekotan pentsatzen dut. Ez da nire kasua,
baino gazteana, baina gutxidazuk bai lagundu direla. Enuke jakingo, edo bai jakingo nuke esaten zeten lagundu diren, eta zuk ere esan dezu umorea sortzeko, lantzeko, ze umorea gauza haundia da, eta oso baztertuta daukagu ez. Euskaraz eukitzekotan umorea badago, beti, humorezko programak euki ditugu Euskal Telebistan, bai. Baina liburuetan, benetan, nik ez dakit inoiz, parre egin dudan euskarazko liburu batekin, benetan. Hombre, irribarren bat egingo nuen, baina parre gustora, eta beste gainerako hizkuntzatan ere, mira, bizitza guztien okerezpanago, liburu bakar batek jarri nau Parrez Algaraka batek. Eduardo Mendoza katalanaren Sin Noticias de Gurb novelak. Hori, parri nahi baduzu gustora, oso liburu, aspaldiko liburu, Sin Noticias de Gurb, oso komendagarria da, oso. Eta euskara zelako parrik nik, seguru. Guatuko nintzateke, inoiz ez. Eta nik ere izango nuke umorea ez dela bakarrik algara soil bat, Agata Gordoan zerbait da ez. Bai, nire ustez, umorea da baita ere bizitzean aurreko jarrera bat. Bizitza gorra da, usted, dena konturatzen garela horretaz. Orduan, umorea edozein kasutan, edozein egoeratan, umoreak laguntzen du. Gutxirazu bidea esan dezakegu hori Juan Martinen papera zuzeala. Neurri handi batean bai. Da neure izakeratik eraikitako persona batez. Baina, bueno, Juan Martin bezain baldarra ere nintzen. Baina, desastre esan barra bai, zea bat, mira, humor egiteko eredu bat badago, da, persona bat ateratzea bere ohiko, bera mugitzen den ingurutik. Alegia, gu biok jartzen bagaituzte Australiako basamortuan, oso galduta gineteke, ez? Eta aborigenek esamarko ligukete, pues, hombre, mehan jokatu behar zuen horrela eta horrela. Orduan, basaretar bat, irira ekarreta basaretar bat, garai bateko basaretarra, gaur egun basaretarrak, jakina, benetik daukate ez. Baina aurreko hamarkadetan, aurreko belaunaldietan, ekarri baserritik mugitzen zen, o baserri inguruan bizitzen zen persona bat ekarri halako batean. Hiri handi batera, eta lehenengo momentutan, lehenengo gunetan persona gura nahiko galduta ebiko zen. Ez orduan, ateratzen gaituztenean gureiko ingurutik, nahiko parregarri gara. Ezkera moldatzen, ez da. Ikasin behar da. Gutxirazu bidea, Isabel, liburua, antzekia, telesaia, filma, orain ere demode kuartetek musikala. Bai, oso emankorra izan da bai. Zuretzat, zer da liburutik abiatutako historia bat helmuga oinaino iristen ikustea. Nire ibilbide literarioan sekula gertatu den sorpresarik handiena. Ze pentsa, kutxidazo hartu zen 84an, orain dela 27 urte. Eta atera orduko segitu nazitzezkidan jendean iritziak iristen, ez? Segitu nazitzen iritziak jasotzen, eta dena ziren aldekoak. Mundu guztiak esaten ziren oso ona. 85ean, alegia agertuta hurrengo urtean, kutxidazok saldu zituen bost bat argitaraldi, alegia 10.000 liburu urte bakar batean. Eta, bueno, hola jarraitu zuen urtetan, beraz, izatekotan, sorpresa hipergalaktiko baten nuen ulertzen, argitaletxekoek esaten ziaten, hilero saltzen dugu argitaraldi oso bat,
Osa, joan nintzen liburu bat argitaratu eta Durangoko azokara, ezta? Eta liburu mordu, asinatu nuen sekulaz bezala, ura baino lehena eta handik aurrera sekulatzeetarako gertatu. Eta oso atsegin esan jende ikustia, nire gana etortzen liburu asinatzeko eta egiten zizkiaten komentarioak, zeban disfrutatu dugun, ze beharrezkoa dan parregitea, geure buruari o gure artean, ezta? Ordan, gutxi dazu nolatenateko digeritzen, ez dut sekula digeritu, naiz oso kontzientea, ze horrek esan duzu. Liburua bizatitan, gehi telesaia, gehi antzerkiak oso ondo funtzionatu zuen, gehi pelikula, gehi musikala, bendito. Iturri amai gabea da, itxuraz. Oraindik ere urtero oso ondo saltzen da. Bai, eta liburuek gainera oso bizialdi motza gukitzen dute normalian, gure edo zein liburu dendetara joan, eta bakizu zenbat liburu dauden. Orduan, ehunka, milaka, en fin, liburu baten bizialdia normalian nahiko motza esaten da, baina gutxi da zeurendik, bizi-bizirik dago. Suposatzen dut, antzerkia ikusiko zenuela. Noski. Pelikula ere, telesaia ere. Zeran, pelikulan, bai antzerkian eta bai zinemaren pelikularen gioian parte hartu nuen. Pelikularen gioia, o telesaiarena, eta telesaiarena, hiru personak egin genduen, nire honek, Carlos Zabalak eta Nagore Eranburuk hirurun artean. Eta beraz, musikalean egia esan, besterik gabe Patxi Barko eta konpainiari emanien nire baimena, eta erdein kapena. Nahi zutena egiteko eta esan behar dut musikala asko gustatzen zaidala. Asko. Nik esan behar dut, gero, Josean sagazte zabat idazlea, putitin, patatan, pututun, baina Joseanek pelikula eta telesailean okerez banago badaukazu zure sekuentzia amaieran. Bai. Anagertzen naiz, bai. Zean, okerez banago kredituen ondoren agertzen naiz. Ordenagailuan. Bai hori da, pelikula bukatu bainaren idazten. Eta gero, pelikula bukatu eta gero ere, kredituen ondoren agertzen naiz berriz momentutxo batean. Bai, agertzen naiz. Kameo, hori da. Kameo bat egin nuen, bai. Baina, gustora asko. Zergatik kutsitazu berriz, Isabel? Hombre, oso tentegarria da beti, oso horrakastatxu izan den liburu batean bigarren partia egitea, ez da. Kontua da, 2005an egin genuela, gioia esan bezala, pelikula eta telesaia egiteko, orduan hor bazegoen materiala, ez da, material berria. Orduan hortik material berri hortatik abiatuta idatzen nuen bigarren parte hau. Ez pelikulan dagoen guztia kontatuz, ez? Baina, hainbat gauza bai aprobetxatuz eta, gauza berriak sortuz, noski. Nik ez dut irakurriko gana, oparitu dut gau, asike irakurriko dut. Osan dirutzi zait. Kutsitazio aparte idatzi dituzu esan dugu narrazioa, antzerkia eta saiakera bat. Eta lehengo abenduan atera nuen azkeneko liburua oraingoz, Andromedan izeneko novelatxo bat, Erein argitaletxearekin. Eta horren aurretik, horren da 4 urte, neure saiakera bakarra, Peru apreta du izena, Pamielan. Eta, oietxek izan dira azkenekoak bai. Osea, poesia ez du sekule idatzi. Gainerako generoak, antzerki ere bai, epetu dugun bazela, narrazioa antzerkia, saiakera, eta, oietxek. Alakoetan zehoz ere indakoa naiz. Poesiarik ez, gainerakoak, zehoz ere indegu. Gainerakoetan. Gustatu izan zaizu, hortaz
beste esparru batzuk jogatzea, ez? Bai, kontu da, esaterako, saiakera bakarra argitaratu duela esaterako, iruditzen zait, zurrekotzen dut, magikoa bali bezala. Saiakera idazteko behar dela adin bat. Ez dut nire burua gaztetan ikusten saiakerak idazten. Eta, bueno, esan, ez dut uste baleiteke, baina ez dut uste behar saiakera gehiago idatziko ditudanik. Ez dut uste. Pero apreta idatzi nuenean, asmoa zan nire bilbide espirituala nolabait islatzea liburu batean. Zen niretzako espiritualtasuna, bilaketa espirituala oso garrantzitsua da. Orduan kontatu nahi nuen, meditazioa eta nire esperientziaren berri, nire esperientzia espiritualaren berri jaso nahi nuen liburu batean. Eta hori egin nuen nire saiakera bakar hortan. Ikusten dugu pertsona oso mugitua ezagela idazle munduak, literatu munduak. Oso, mugitua? Mugitua, untatzen zara probatzea eta... Bai, bestela, ni gaztetan, nik pertsona ordurian nintzen, eta egon ezin handia neukan. Gaur egun, pazientzia gehiago dekat, gari batean baino. Hombre, adinare bai ez, baina adinak ez du berez pazientzia ekartzen, inondik ere. Ikasketak. Eta bado jendia esaten duena baita ere, sartu ahala, gero eta jakintxoa garela eta persona gobeak, eta inondik ere ez. Osa, kasu batzuetan gertatuko da ez, baina gaur egun, ez dagoen nire burua oso mugitu ezen ez oso zer horrek. Ez dakit, nire burua hola ikusten dudan. Neko patxadatxoa naiz, gaur egun. Lehen ez, Jarraitu hobela josa, bezala, idazten, lasaia izaten, zure bizitzea, eta nik esan behar duzut, mila esker, etortzeratu benetan. Gustora etorri naiz. Bidaliko diego, musuetako bat, gure ikuslei. Venga, gente, agur. Aio denoi.